Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur berriro 3 erreginen maila osatu dugu. Ongi inguratuta nago, 2 eskubaloi jokalari alde bakoitzean. Biak alabiak, kafezaleak eta ezin jatorragoak. Arratsaldeon, June eta Maia. Arratsaldeon, ni bueltan naiz. Bueno, saiatzen naiz, Binon ezin dizueti ez egin. Hau da, astelena goxatzea. Haze festa, ingo egunagon bidatu eta entzuleekin. Zertaz hitz ingo dugu gaur? Urreaz. Log, gold, oro. Wow. Pasaden astean balioaren teoria. Duela 2 aste kriptotxamponak. Orain urrea. Aizue, ni ekonomiaz okoiztu xamar nabile. Bueno, bino, zula zaila, Maia. Baliotxoa gehiago urreak baino. Ui, amaneska. June, bota lehenengo urrezko efemeridea. Gaurko egunez, 1848an, Kalifornian, James Marshall Arotzak urrea aurkitu zuen Sutter's Mill zerrategian. Gertakari horrek urre sukarrari hasiera eman zion, hau da, presaka eta modu masiboan, milaka langilek landa eremuetara migratu zuten urrea topatzeko. Bateko migrazio horrek ondorioak ikusgarriak izan ziren. Urrearen sukarraren aurretik San Franciscoko herrixka txiki batzen eta ondoren hiri bihurtu zen. Eskolak, bideak eta elizak eraiki ziren, eta beste herri batzuk sortu. Lege eta gobernu sistema bat sortu zuten, eta horren ondorioz Kalifornia estatu gisa onartu zuten 1850an. Garraio bide berriak, lurrunontziak asu eta trenbideak ezarri zituzten. Joño, toa guztia pertsona batek urrea topatu zulako. Lierren abesti hau urrea hutsa da. Banik urre likidoa, aipatu nahi dut, aizue. Zer, olioa? Aize olioa, ez, garagardoa. Hombre! Gaurko egunez, 1925an saldu zuten lehen lataratutako lehen garagardoa. Kruger's Finest Beer eta Kruger's Cream Ale garagardoak izan ziren. Ia 3 hamarkada lehenago hasi ziren frogak egiten, baina arazo handi bat zuten. Ordura arte, latek ezin zuten gas karbonatuaren presioa jasan, eta muga batetik pasatuz gero lertu egiten ziren. Bida, entzun. Oi, garagardoakin, Ez da, ikerria! Latza! Baina, handik gutxira, 1920ko urtarrilaren 17an, Estatu Batuetako lege lehorra indarrean sartu zen, eta Amerikan kanek probak egiteari utzi zion. Etzen testuingururik onena proiektuarekin jarraitzeko. Baina, 1923an Amerikan kanek lata presurizatu bat egitea lortu zuen, estaldura berezi batekin. Garagardoak estainoarekin erreakzionatzea saiesten zuena. Horrekin, biltegiratze arazoak amaitu ziren. Lata berriak azkarrago ozten ziren, eta garagardogileak saiestu egiten zituzten lege lehorra amaitu ondoren upelei ezarritako zerga handiak. Beraz, alkohola saltzeko legearen ondorioz sortu zen munduko zerbezarik salduena. Burutazio ezin hobea. Esango nuke neska. Entre miseria y tanta pobreza, te doy mi Dios por una cerveza. Cuando la vida no me va bien, y las salidas no se ven, la cervecita un gusto me da y la tristeza ya se va. Cerveza es mi Dios, el Dios me dice adiós. Begira, urrearen prezioan saltzen den gauza bat gaurko egunez saldu zuten lehen aldiz.
Appleen Macintosh ordenagailua. 1984ko urtarrilaren 24 zen. Hori urriaren presioan salduko da, baina bakizu zerk balio duten urreak baino gehiago. Aniztasunak eta askatasunak. Uste dut dela nora heldu nahi duzun. Gaurko egunez, duela 3 urte, homosexualitatea despenalizatzen zuen zigor kode berria ezarri zuten Angolan. Duela 3 urte onartu zuten arren, pasaden otsailean sartu zen indarrean. Historikoa benetan. Bagoazen da Jan Arrosekin. Oh! Diana Ross entzuten ari ginela, beste abeslari bat etorri zait burura. Urrezko disko asko eta asko dituena. Zein? Alicia Keys. Hombre! Gaurko egunez jaio zen Alicia Arguello Cook. Alicia Keys izenez ezagunagoa. Abeslari, ekoizle eta aktore estatuatuarra da. 45 milioi disko baino gehiago saldu ditu mundu mailan eta hainbat sari irabazi ditu. Tartean, 15 Grammy, 17 Billboard sari eta 3 American Music Awards. Songs in a Minor bere lehen diskoak 5 Grammy irabazi zituen. Ordutik beste 7 disko argitaratu ditu, baina guk lehenengo disko horretako abesti bat aukeratu dugu. Entzun. Eta gaur hezkuntzaren nazioarteko eguna da, norabide aldatu, hezkuntza eraldatu, da aurtengo leloa. Hezkuntza unibertsala eta kalitatezkoa lortzeko hausnarketarako proposamena. Zorionak beraz, irakasle, hezitzaile eta ikasle guztiei. Eta community managerren nazioarteko eguna ere bada, bera zorionak guri. Noski, zorionak, bai. Jarrai gaitzazue, bigarren kafearen kontuetan, Facebook, Twitter eta Instagramen! Jatorra gara, benetan jatorrak benetan. Super jatorrak. Jatorrak eta... Urrea bezain preziatuak. Eta kafea bezain goxoa. Ai, ama. Bueno, esango dugu, urterriak 24 dituela, eta astelena dela! Zuekin, Oarsoaldeako erregina #1, June Romateti Arguren! Arratsaldeon! Zuekin, Tolosartutako Oarsoaldeako erregina #1, Amaia Resendegiluz! Kaixo! Eta ni Goiuri Ezeiza Arandian nauzue. Tolosarra eta Tolosartua.
barrenak zenbat astez atzera bidez idorretan barrena. Izarok kanta honetan dioen bezala astelena da. Bigarren kafeak 322 ditu eta Amaiarentzat ostirala da. Ez da giro gauari kea dario. Baina ez da gaua, arratsaldeko 4 eta 11 dira. Une ezina proposagoa gure maite dutak botatzeko, baina badakit zalantzan ibili zaretela, beraz, Gorkaren maite duta irakurriko dut, Vale. ea inspiratzen zareten, eta gero botako ditugu gureak. Gorkak dio, nire maite duta da, ze plazerra bi Twitchlari elkarrizketatzea. Plazerra da Arkakuso eta Jon Liz. Eskerrik asko. Eskerrik asko Twitch erakusteagatik eta kazetari sena egiteagatik. Ea noiz ematen didaten argia saria. Ara? Ara? Hau da maite duta, amodiozko gutuna, Aldarri bat. eskaera, baina bueno, Gorka, bida, bai, aizu. Eskatzen duenari iristen zaizkio gauzak, beraz, Hori da. ea noiz iristen zaizun argia saria. Ezak plazer errazak ez dute balio. Maitasun ezak plazer errazak ez dute balio. Bota Maia. Bueno, nire maite duta esan dezu, pixka bat. Eta da, ostiralkutxa daukaten astelenak. Eta ez asteburua datorrelako. Hori xamarizun, ostiralkutxa dauka zuretzako. Bai. ba ez dakit izango den asteburua oso lasai etxean pasatu dalako edo zergatik, baina gaur esnatu naiz, benetan, osea, ostiral sentsazio izugarriakin, energiakin, ez dakit nola ezaldu, nik normalean kriston astelenak itzatitut. Astelenak, bai, nik uste entzulek, bakitela. Baina, gaur etorri naiz, bueno, entzule, sekretu bat kontatu behar dizut. Goiuri eta June pixkat niretaz nazkatu dia, ja. Gaur goizean zehar. Nazkatu baino, igual pixkan nekatu gaitu momenturen batean. Bai. Nazkatu oso itxusia da. Nekatu ez, klar. Baina alaitu gaitu. Bai, eta orduan, pixkat behaiek bakan utziko ditut, eta zuei bi orduz pixka bat nekatu, zuek nekatuko zituztet. Eta hoxe, maite, tela energia honekin etorri izana, eta ostiralkutxa duten astelenak maite ditut. Jarritan astelenak Nik ere maite dut zu horrela etortzea lanera, Horrela hobeto, ez? Horrela hobeto. Bai. Alaitu gaituzu. Bai, Hor, espero dut. Dudarik ez. Baina, bueno, badakizu zer denez, 5 urteko ume batekin jolasan hasten zara, eta hasieran zaude ilusionatuta, oso pozik, eta ama ze polita, eta zixalatua, eta 7. aldiz eskatzen dizunean liburu berbera irakurtzeko esatzen duzu, agian, besteko ilusio ez dite egiten. Amaia. Jo, ze triste. Que ba ez lasai. Gaur berdintzait. Neskau, zingo deuzukin. Ez dakit zimarkazuten. Ze bai, ze oso astoratuta nago. Bueno. Baina lasai, jungo naiz kanalizatzen nire energia. Vale, nik badezpada, Bai, nik maite dut zu ostiral batean bizitzea. vale. Baina ez aztu astelena dela. Bai. Beraz, badezpada astelenak entzun dugu, eta guain olaia intzi arteren astelenetan Vale. entzungo dugu. makroproiektu baten amuan June? Nik maite dut ikustea proiektuak hasiera batean ez dezuna pentsatzen aurreratea daitezkenik, pixkat itxura hartzen eta zure esku artean eukitzea. Ze guk hain unibertsitatean egin bergenun proiektu bat gure taldeana sortu da, hasi zen aplikazio baten sorkuntzatik,
eta oain prototipoa eskutan eukitzea eta trasteatu alizatea aplikazioakin, izan zen aurreko astean ilusio intzigun zerbait eta ikustea benetan aurreata ditezkela eta maite detolako sensazio hori. Ja, ona. Hartu nahi alduzu zerbait nerekin lana Nere maite duta da, ez ziazue galdetu baino, nik bota ingoet. Bota. Espero banu, motatzea. Bale, noski. bueno, ez ziazuen galdetu. Baina zuzea gure maiburu erregina. Wow! Beraz, Ja, titulu importantea. nahi dezuna egin dezakezu. Oi, argia saria baino begoa da? Bai. Bai, baliteke. Bueno, ze dotore. Bidan, ere maite duta da, niri askotan gertatzen zait, ikusten ditu dela, pelikula batzuk edo telesail batzuk oso arrakastatxoak egiten direla, eta orduan esaten dut, guain pixkat, sentitzen dut, ez dakit, nagi pixka bat, eta ez ditut ikusi nahi. Sartu izkidate leku guztietatik. Eta orduan gero denbora pasatzen da, eta ez dakit, handik hilabete edo urte batzutera ikusten ditut, eta batzuetan gertatzen zait, esaten detela, nola da posible, hain arrakastatxoa izatea, ez zaitu gustatu. Baina beste askotan, ikusten ditut eta ulertzen dut zergatik jendeak esaten zidan ikusteko edo zergatik sareetan hainbesteko mugimendua sortu duten, eta horrelako gozak. Batzu ikusi nun pelikula bat, dala Molly's Game, Aaron Sorkinak sortua, Jessica Chastain da protagonista, eta arrakastatxoa izan zen atera zutenen bere garaian, 2015 edo lako zerbait izan zen, eta Netflixen denbora guztian agertzen zitzaidan gomendatuen artean, eta enun ikusi nahi. Eta atzo esaron, bida, ikusingo dut, eta pila bat gustatu zitzaidan. Eta maite dut sentsazioa de merezi izan du. Ez du denbora galdu. Ez du denbora galdu, eta gaina itxaroten egona izan tarte hori ere, ona izan da, ze guain agian gehiago disfrutatu dut. Beraz, sentsazio hori, maite dut. Bagoaz aurrera, arratsaldeko 4:18, hau, bigarren kafea da, eta gu, superjatorrak. Keep calm and bigarren kafea. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Esan dugu gaur 3 erreginen maila antolatu behar genuela eta antolatu dugula, baina ez gara konturatu gure lehenengo gonbidatua erregina bat dela. Kaixo, Idoia Sánchez García. Hola, Atxaldeon. Atxaldeon. Jo, lotxatuta nahin binaz, hasiera batetik. Ez lotxatu? Ez, gainera orokorrian uste eskatela asko igartzen jartengo herri eta holan. Ez. Ez. Eta gainera nahiko lotxagabea zea, beraz. Bai, bueno, extrovertida. Vale. Hori nik ere erabiliko dut, hemendik aurrea. Vale, oso ondo. Vale, bueno, ni jarraituko esaten lotxagabe batzuk zatela, baina, bueno, Venga, ba. zuek nahi dezuena. Bai, ez, nik uste dut hitz horri aljakolak kendu, ez, daukon konnotazio negatibo hori, Ba, bai. ero. Lotxagabe polita da, nahi Bai, bai dauka. Xarma dauka. Bai, total. Bihurri bezala, nahi bihurri Bai, gustatzen zait. bai, hori gisa da. Bai. Ba hori, gaurko lehenengo aldarrikapena, lotxagabe maite dugu. Down
Bueno, Alicia, kiss, iso pixkat. Alixo. Wow, Alixo! Ba, Alixo. Iso pixkat, Idoia Sánchezek gaur gai potolo bat ekarri digu. Gaur menopausia zarituko gara. Bai, meloncito bat, ez? Nik uste dut, hileku eta, menstruazioa, ziklo menstruala eta emakumeon edo, hilekua daukuen pertsonon esangot prozesu guzti honetan, tabu pila bat dauz, eta horreitako handixenetariko bat edo esango nauke menopausia eta bere inguruko prozesu danak diela. Tabua espada, behintzat espaziorik emuten ez jakon prozesu da, ez? Azkenean ikuste dut zorionez eta gabitzela poliki hilekuai eta ziklo menstrualai bere aitortza emuten, ez? Daukuen baliabideek, eskura daukuen baliabideak erabilitza, bai sare sozialetan, bai irratixen gabitzen moduen, ez dakitzela bai badabile muten ez, zabalkunde moduko bat, azkenean hainbeste pertsonan bizitzan olako presentzia daukonez, prozesu vital bati, eta menopausia ez da gutxia, orduan, apurrat, gainera, aurreko astekoakin apurra lotuta, ez, ibilikitzela berbaitzen hileko daukon asaldura, eukileizken asaldurak eta zentzu diene bere egoera normalak, honei be, apurrat, lekua mutiarren. Aritu naiz bilaz, aurrekoan aipatu nuen, nik menopausiaz lehenengo aldiz, entzun nuela Jaun eta Jabe telesailan. Eta aritu naiz ea topatzen nuen, eta ez dut atala topatu. Beraz, oain pentsatzen nahi naiz, agian asmatu egin dut? Ez dut uste. Bueno, ez dakit, baina badago eukerian nun baitxen aurkitzeko osagotan telesail horren kapitulo dan. Claro, ez ditut ikusi, orduan, ezin dizut esan eguneko egun ez dela menopausiaren gaia agertzen Jaun eta Jabe telesailan, baina, iak eta azkar bat egiten hitz horiekin, eta eske Jaun eta Jabe eta menopausia, Googleek estanda egiten, igual emakume eta menopausia bidatuta pixkatu, baina, ez da topatu. Tranquilzuko konfiantzia zure buruan gan, seguramente zaun inventoko. Oize polita. Ixa da. Nik uste dut orokorrian ez, badauko bela gure buruan menospezatzeko lako kristone oitxuria, ez? Segitxuen zehozer testu utopetan, pentsatzen duen zehozer, eta segitxuen hitza da, aiama inventa bindot. Gure, iten diogu gure buruarik gaslighting propio. Zentsuratu egiten gara. Bitu, kurioso da gainera komentatu duzu nagoen bertan ez, azkenean topau duzula ez, zelan da telesailan izen, Jaun eta Jabe. Eta menopausia. Eta izen leike, ez dut izan uste kasu danik, ez? Baina azkenean, menopausia deitzen dut prozesu batei, eta ez da holaxen, berez, gurotezan, menopausiakin batera, hitz korrektua ekartia gure nauen, dala klimaterioa. Klimaterioa. Ez dakit entzun duzen sekula hitz hori. Klimaterioa da, esan geike edo, helduarotik zahartzarora doian denpora tarte bat. Orokorrian hartzen dauena 45 eta 65 urte bitxarte hori. Eta menopausia da klimaterioan ziar gertatzen dan gertakari puntual bat. Gauzia da, orokortzen dela, eta ditzako, menopausia, menopausika, todo, ez dakitzu. Baina berez, zaintzut hori da gauzatxo bat puntuala, ontsa salduko buena zer dan, eta konkretuki, baina hori prozesu osua, berez da, klimaterio dela, denpora tarte bat, esatia moduen, ez, etapa fertilian edo gauzela, klimaterio etapan sartzen gare bizitzan. Eta orduan, definizioa dago kizionez edo, esan duen moduan, ez, menopausia da hori klimaterioan zehar gertatzen dan, etxo puntual bat, eta klimaterioa da atzerako prozesua moduan, ez, involutibua edo izango litzake. Ez, azkenean fertilia garen edo galkorra garenean, dana da oso emankorra, dana da oso olaxen, eta klimaterioan zehar, emuten da, atzerako hori. Azkenean hilekua bukatzen da, ez, edo menstruazioa esagatu itxen da, ugalketa gaitasuna bukatu itxen da, eta segatik pasetan daudan, funtzio barikuak bere aktibidadia edo murriztu itxen dagoelako. Orduan ez dago gaitasunik ovulatzeko, azkenean hileko bat egoteko, menstruazio bat odol jari hori egoteko ovulauin bida, hau da askotan esaten da, ez? Atzeratu jat hilekua, eta berez atzeratu dana ovulagetia da. Orduan, hori, eta azkenean murrizketa bat daukuen gaitasun horreina, heltzen dala punto batera, nun, batian, ez da egongo hileko hori. Orduan, menopausia da gauza bat esaten duena, holan, hori, ez dut esango ala ligera, ez? Baina zehazten duela, jakin barik benetan menopausian data zehazten dala a posteriori.
Hau da, zuk dakitzu noiz izendan zure menopausia, behin egon zarenian 12 hilabete amenorrean. Hau da, hileko barik, pasau bihar die 12 hilabete esateko. Hau da, nire azkenengo hilekoa, eta hau da nire menopausian datia. La kuriosidade moduan. Bai, gaizki erabiltzen dugun kontzeptua da. Baske, gaizki, nik uste ezagutzan ondorioz doiala. Ez azkenean nik uste, boku, esan da, euskera popularrien edo, badazela kontzeptu batzuk, betidanek entzun ditzen duzula holan, balen komentau duen moduan, espada eukilekua muteko benetan daukien esan aixa eta holan, mantentzen diela gauza pila bat, kale maiakuak, ez dut abena muten bueltia, zela baitxe. Orduan, horixe. Orduan, esan dutena hilotuta, hori menopausia berez izango litzake gorputz baten eukitzen dauen, azken odol jarixua, funtzio oberikuak kontrolautakuak. Hau da, gero egolezke beste odol jario mota batzuk, desoreka horrein ondorio dienak edo ez, baina, menopausia deituko esan, hori, funtzio oberikuak kontrolautako azkenengo hemorragia hori. Orduan horixe, kuriosidade moduan dela hori, gero zehazten den gauza bat. Eta gainera ez da izaten gainera lehengo aldiz. Ez, eukitzen dut azkenengo hilekoa eta gero ja derrepente 12 hilabete barik. Ez, horregatik ontsa salduko klimaterio horrek eukitzen dagoela etapa batzuk, eta normalena izaten da, hastia eta hilekoa eta bapatian 3 hilabete barik, gero berriro. Edo, hori, 3, 4, 5, ez dakit, heldu zeike, inkluso 11 hilabete zain duzu. Ja estaria, eta derrepente berriro hasi bizara kontetan. Orduan, kuriosua da, azkenean datarte bat adintarte oso handi hartzen dauena. Orduan, aldaketa horrek hasi leizke pairatzen, ondiokan berez gure burua ugalkorre muten duenean, orduan askotan hileko falta hori lehengo beti lotzen da orduan aldixakin. Eta, azkenean esaten dututena, ez da, gauzat azkenean igual ez tala itxen berba, eta igual 40 urteko pertsona batei esaten dutazu hori klimaterioan sartu zara, zoritxarrez esango jako menopausia badator, eta hori gestionetia igual ez da inerreixa. Eta, borregatik ez, importantia dalako esaten dut, olako egoera vital eta natural bati, sobre todo fisiologikoa dan zeo zerri, lekua emutia. Esan duzu, ez dala kudeatzeko erraza, emozionalki? Bai, klaro. Ez, azkenean, atzera itxe hori, ez, azkenean bizitza hau dau, beti bultzatuta, aurrera, progresibo, funtzional, produktibo, eta justamente hau da dana atzera hori, relajo, gure bizitzan ardatz dan prozesuak geratu itxendie, eta horren ondorio batzuk dauko. Orduan, Will you only feel bad when they find out if you could take it all back? Would you try not to abuse your power? Gero denboraldia maieran azterketa egingo diguzu? Ez. Bale. Konfiantzia daukot, ez? Azkenean honek, zuek itzen duzula, ingo zuela apurat esponja mort. Kontzeptu danak xurgatu eta jazta. Ez dakit, ikustot, azkenean ez, entzutia olako gauzei buruz bada ikasteko modu bat. Eta azkenean, eskuntza ez formal batetan enean, nik uste gaitxasun ondixo bat garatzen dela, ez? Horrek barneratzeko. Edo, behintzate, igual bai daukotezun zaino, ez? Zona utxejat, baina igual liburu baten derrigorrez irakurri behar izan duzun zeo zer, baino errestasuna ondixo bakin gogoratu zeike. Alde hortatik, tranquilestango azterketarik. Begira, horrekoan lagun batek komentatu ziten, bere, lehengusina edo, bere inguruko batek, ezintzula urdun gehatu menopausia goiztiarra zeukalako, eta daneska bat, 30 zerbait urte, eta kontzeptu hori ere, eneukan entzun da. Egisa esan, bizitzako etapa geixenen, aurrerako prozesu horrek dienak, izaleke moduan banera bezarua, pubertadia, bai daukie, tardia daukie moduan, goiztiarra bebai, ez? Eta dibez, umietan bai nahikua prevalentzia ondixakin emoten da egoera bada, ez? Pubertade prekoz da, pubertade goiztiarra, eta hori emuten dan moduen, zoritxarrez, klimaterio goiztiarra be emuten da. Erlazionatuta daude? Euki balin badezu... Ez daukati daipez, baina begiratukot. Azkenian hori, dana da, gu hormonengatik gaz danak
horre die gure motorra, ez? Eta prozesu batzuk hori larraikoa askar pizten die, bestatzuk itzali, ez dakit zeintzuen zein izen leikean horren eragile, ez? Aurreko baten komentau gaben, eskinen hilekuan kalidadian eta da zela, ez, disruptore endokrino deitzen dien pila bate komponente kimiko eragiten da biela gure barruko kimikan zuzenki, orduan ez dakit horrekin egon leiken lotuta esaten mozute gisa. Baina, abitu, oin esan duzula ez, aipatu duzula 30 inguruko hortan, esango gutxi gora bera nunda zen zehaztuta ez klimaterioan komentadotzeten 3 fase honek. Lehenengo fasia deitzen da premenopausia. Gero bekupitu, kuriosidade moduan, formakuntza bat, inaben ezitzailen menstrualian, bertan oso kurioso betagaten ze planteetan zan menopausia hori dator, ez meno hori da, izan lehik ez dakidan, menos de gutxi hau, karo, doia lotuta azkenean prozesuan emuten da, azkenean dalako hori, gaitxasun gutxi hau, hori, zure funtzino barikoa gutxitzen doia, estrogenoa jariatzeko gaitxasuna bebai. Baina, horrekin bote esotzalak konotazio bat, hori, ez, apur bat, gutxi hau sentirutera moduan, edo ja berez egizartiak gure gamotaten ditxun presino eta bete beharrain horrein gain, hauxe bai. Eta bertan planteetan zan, menopausia ditxu beharrean plenopausia. Plenopausia. Bai, eta guztu bitxegaten. Polilla da? Bai, esan dana hori plenopausia da, oso kuriosoa pentsagaten. Eta igual, azkenen dana muguen da, itzen mutia eta erabiltzen hastia. Lotxaga bezala. Hori da. Horixe, orduan, lehenengo fase izango litzake premenopausia o plenopausia, gure zuen moduan, eta hau, jasota dau 40 eta 43 urte artian hasten dan prozesu, barkatu fasetxo bate izango litzakela, etapa bat, orokorrian ez dana asko igertzen, guretzen emuten di aldaketa batzuk, ez diena nabaritzera edo heltzen gorputzean, ez dira apenas hori. Igual aldaketak izan lezke, ziklo motzak igartzen dozula, edo ziklo luziauak, agertu lehizke ziklo anobulatorio batzuk, hau da, ovuletan ez dien, ovulazioan ondorio ez dien odoljario batzuk. Orduan, azkenean, zuk hileko ikusten duzu, odoljario bat ikusten duzu, normala, baina, azkenean, ezinlik egunero ibiliko grafia ditzen ikusteko bulau dozunero ez da jaso garrixa, orduan, horixe, orduan bezaten zut, azkenean, poliki eta hori, dau zehaztuta, azten da lau, hori, hori. Orduan, karo, evidentemente, adina marketan badaue prozesu honetan, horren aurretik emuten dana, goiztia erran beharruen sartuko litzake. Nahiz eta sintomak berdinak izan, desbentasun bakarra izango da adina. Adina. Orduan, gero ja sartuko gitzen perimenopausian, ez azkenean, menopausia inguruko etapa hori, esan moduan ez, esan du hasiera baten, berez etapa honek jasoten dagoela, helduarotik zahartzarokora hartzen dela hori, 45, 65 urte, da superra, oso luzia da tarte hori. Orduan, perimenopausia fasia edo etapia da, hartzen da transizio etapa bat moduan, baina eske pertsonatik pertsonara da super aldakorra. Orduan, jakin, azkenean, eze hastin bidala zeo zer, baina ez dala hori, ez da gauza matematikua, oso gorputzeko prozesu geixenak moduan, ez? Orduan, hemen ja, prozesu etapa honetan, bai agertzen die, saldura menstruanak, aldaketa endokrinuak, ja badienak aproan abarixauak. Eta hori, normalien, esaten da, perimenopausak eukitzen dagoela 3 eta 5 urte arteko arte bat. Izeten dala, behin premenopausiatik perimenopausiara pasauta, eta gerora komentau den moduan, ez? Menopausia baldin bada, data bat nun hori eta gero 12 bete pasau dituzun hileko barik, esaten da, tarte horretara arte izango litzakela perimenopausia. Behin, menopausia fe datia aldosunian zehaztu, hau da urtebeteko tarte hori pasautakoan, ja pasauko gitzen postmenopausia tartera, izeten dela hori, lekua galdu eta urtebeteko tartia eta gero, zahartzarora arte, kasu hontan dauela jarritxe 65 urteetan. Nik esaten botute gisa, petetagat hori poliki aldatzen famiko litzakela. Hau da, gure gizartia gero eta zaharra badan einean, nik japentzetan pertsona, 65 urteko pertsona zaharra danik. Ez. Desde luego, zaharra trapuak di, hori azte. Nera mamak etizaten zaben, ni ena zaharra di trapo, nina ez nauzixa. Gaur ikusiet txio bat, asko gustatu zait, zan... Egia kontatuko izuet. Ai, ama. Esan behar nun, honi buruzko, ez, bida. Zan, And Just Like That, telesaiaren ingurukoa, telesai hori da,
Sex and the City, Sexu Nueva Yorkeko bueno, atal berriak, ez? Telesaila bukatu eta urte batzutara. Dituzte 55 urte inguru protagonistek, eta bueno, zaleak asko kexatu dira, edo gara. Zahartzaroa oso gaizki irudikatuta dagoela. Ze 55 urte dituzte, eta badirudi 80 dituztela. Bai, ala. Bai. Entzumen arazoak, gerria ez dakin nola, etxean gehatuko naiz, gaueko behatziak dira, bueno, oso gaizki. Eta orduan... Apurat estereotipauta dana, ez? Oso itxusia. Eta izan daiteke, baina hain beste eta denbora guzien. Bai, eta azpimarratuz gainera. Hori, amaiak esan modan, badia gauza batzuk pasaulezkenak, edo zein adinetan, baina enauke esango 55 urte tarte hori definiruta dauenik justamente arazo horrek eukutzi garren. Bueno, dena da hori eta azpimarratu egiten dute gainera eta adinaren gaia, eta orduan txio batzuk irakurri ditut, bueno, jendeak esaten zu baina nola da posible, bersi 55 dituzte, ez dakize, eta pertsona baten jarri du. Bida, atzo, nire amonak, 83 urteko amonak, esan zidan, bida, ni guain, nola, zure atxona, nire senarra hildan, guain, ez dut beste inorez autu nahi, baina bizitzan aurreago, igual hasiko naiz berriz ligatzen eta ea norbait ezautzeten, baina bizitzan aurreago eta 83 urteko amonak eta esaten du, ze zoragarria hola bizitza baita, zoragarria iruditzen zait baita, bizitza jakinda, bizitza mugatua dela eta oso auskorra dela, eta edozein momentutan, gauzak gertatu daitezke, eta bueno, baina pentsatzea baita 83 urtekin, baina ez dut beste garzautu nahi, baina aurre xo beste mutikon bat. Ki guai. Zentzetak ze politxa. Zoragarria. Egia esan bai. Eta gero 55 urtekin ja... Ere esan da, ese telesaio horretan jartzen dotzue como jazta, bukatu da asunto hau. Baina nik uste hori badala, ez Hollywooden asko eruaten dan korronte bat, ez? Emakumeak edadin batetik aurrera errefusa. Behiratut, gidoilarik, ze noiz jaiotakoak dian edola, ze iruditzen zait benetan ez dala, ez diala oso ondo irudikatzen nahi, adintarte hori eta ikusiet nahiko gazteak diala. Baina, bueno, nire gaztea naiz eta... Ja, Azpimarratu, oso ondo. Eta hobeto idatziko nuke. Telesaiaren gidoia. Ai, ama. Beraz, ados esan duzunarekin 75 urte gaztea dara. Bai, nik esango nauke gainera, bueno, ez, nik ambulategi baten lan itxen dut, eta berez, azten garenean dau plan bat ditzen dana ez, pertsona nagusixan arreta plana, eta berez planteauta 70 urtetik aurrera, egongo litzakela komenigarrixa ero, bari zain gainan fatia, ixoa mene, barreketan apurrat itxia, eskala batzuk pasa, egoera basala azte hartu, eta ez dakizea. Eta hori, eta 70 urteetan dau jarritxa, eta hori pentsata jat, 70 urtekin egon zeikela. Baina hori dozein bizitza etapatan moduan, egon zeike oso kaskauta, edo ez. Orduan, bai izango litzake adin bat, hori, bai marketan dagoela, hori, estremo bat edo bestia, baina ez dakit, 75 urteak apurra impacto indo, ez dakit. Deja pentsetan benetan pertsona nausixak, wow. Gero ere egia da, azkenean ze bizitza eukidezun, edo ze lan eukidezun ere oso erabakigarria izango da hortan. Baina zen, eskorregatik adibidez, zuk esaten zen un telesei honetan ez dut uste emakume horiek fabrika batean egunero 8 ordu ze handienan. Edo nekazari lanak inda, ero. Eta horrek ere, fisikoki igual, eukiko ditu eraginak edo ondorio batzuk, baina gero ere, 75 urtekin, ez dakit, gaur egun, 75 urtekin, nire ama urtzen deian umiak altxatzen egon daiteke, eta gian hor behar du gehiago, indar... Fizikoa. Eta barrukoa ere, pazientzia, eta 75 urtekin, nik ikusten dut, nire ama izango dela oso kapaza hori egiteko, ez zaitu iritzen 75 urtekin, zahar.
Zarak, berdina trapoak bai, bino. hori, euskarazko hitzazkenean hori zahartzarua danez, eta zahar hitzakek izartenak badaukonez ja konnotazio bat. Erderaz adibidez ez, helduarua zehazten da madurez moduan, pentsadatela guai dauela, ez, guazinen heldua izetia, hori beha jasota dugu, baina zahartzaroa da ditzen da senektuz, dala hitz bat pentsadatela oso senektuz, ez da egitena, da euskaraz da zahartzaroa. Iritze zait pixkat, creepy bete. Senektuz, ditzen da, bai. Bueno, gaina zigu balio gaztelaniazko Word dela egiteko, era? Ez soluzioa da. Pues saiatu zari eitzen inglesekua, super saia. Bai. Gaurkoa esan nahi dezu. Ez, orokorrian egunero ingleseko Worden. Orokorrak hemen saiatzen gara, bigarren kafean. Eta, gaurkoa bereziki zaia. Agian zaiagoa izango katalanez. Katalana. Bai. Nik inglesakin paseta jatena da, soia zitzak probetan, eta de repente berdea, eta, guazen ibigatzen ditzultzailean, porque ez daki segure dagoen izan hitz honek, baina, Euskarazkoak, uste dut lehenengo egunetan ez zaukala, baina orain badauka bukatzen danen botoi bat eta esaten du Euskaltzaindian begiratu hitzonen esan nahi, eta hori zoragarria iruditzen zait. Atzo fijau nintzen, bai hori zaukola. Ikasteko. Aizu. Zurekin hitzak ikasten ditugu, eta... Wordelekin, bai. Eta berbaxergakin ja ni te cuento. Bueno. Baina, hori bai dala probar por probar. Hoi da. Baitu, Amaia komentau daen aldaketa fizikue urrei lotuta, ez nik uste dute klimaterioa eta menopausia, prozesu honein inguruan badauela, eraikitza ez, uste popular asko diela, pairatzen dien sintomak, ez, azkenean itxen duzkoenak, momentu txarrak pasetia. Eta gauzia da, zuke pasau zeikela, prozesu honein guztixen ziar, inolako sintomarik edo jasan barik, ez, badazkinen badauzlako jentiak ziklomenstrual oso sasontxuak daukienak, eta ez da bienak pairatzen inolako molestiarik, edo hileko eukitxerakoan, nahi izan molestiak eukitxea normalizileken, mina, ez. Baina, orduan, esan duten moduan, ez, honeik prozesuek pasaulizka aurrera, beste barik, ez, bizitzako beste etapa bat moduan, inolako egonezik edo pasau barik, baina, ja, sintoma honik agertzen dien momentuan, eta batez be, eragin badaukiena gure egunerokotasuneko bizitzak, ez dugura esan heldu leike, ez dagozetan heldu ez gaitzailea izateraino, baina guretzen, azkenen momentu txar baten edo egoera eskaixu bat pasetia eragiten duenak. Agian, harrapatu zaitzake zure atzeko ilustrazioko emakumea bezala. Enomen fijauta baina bai. Hor da, bizitza bola. Hori da. Irratitik entzuten ari zareterentzat, txakur gorriari, txakur gorria kolektibari eresi genizkien bi ilustrazio, eta batean dago emakume bat zutabe baten gainean bizitzak gainezka egin dio, eta dago botata, eta lorez inguratuta bintzat, baino guztiz botata ia aurreraka dago, bai. Tarrazien apurtxo bat. Horten, azkenean hori, emuten dienian sintoma honek, esango gauke, dala azkenean egoera fisiologiko baten baitan, emuten dien desoreka patologikoen ondoriozko sintomak, eta orduan egongo gitzen berbaitzen sindrome klimaterikuaz, ez? Sindromiak die azkenean zeinuta sintoma multzo bat, ez, nabari dienak, eta, hori esan dakua, da azkenean egoera fisiologiko bat, edo egoera natural bat izemiko litzaken barruan, patologikoak izan deizken sintomak agertzen dienean. Orokorrian esaten da, lehengo etapetan, hau da, premenopausian eta perimenopausian, azten diena, geixen igartzen dienak diela ezegonkortasun neurovegetatiboak. Hau da, azten die sofokuak, palpitazioak, igartzen duzua bihotzan maiztasuna areagotzen dela, buruko mina, bertiguak beha agertu leizke, insomioa, nekia, orduan oso bat honekin, eta komenta ditugun, aldaketa menstrual edo desoreka menstrual horreik. Baina bai, esan dentut, honik danak
pasau lezkoin moruan, aldi ez pasau. Dana esatia, hau dana emuten dala, bai hori izan duen moduan, ez? Funtzio obarikua geratzen dalako, eta honek eragiten dago estrogenuan jariak eta murriztia. Orduan bagon, horregatik emolezke esan dako segonkortasun, neurovegetatibo honek, honetan dagoela oso lan. Basikamente die, hori, sofokuak, vertiguak, gaizki. Eta gero ja, posmenopausian, sintomak die geixen bat, atrofia genitourinarioan ondorio. Eta orduan, orokorrenak ero geixen emuten dienak, die dispareunia, hau da, honek izango litzake, sexu harremanak eukitzerakoan molestiak edo minak, lubrikazio gaitasuna murriztia, malgutasuna murriztia, eta kuriosia moduan, hori kurioso pentsa bat, bebai dau joeria ulia eta gorputzeko gantza galtzera. Ara? Bai, eta egisa da, ez? Ikusten duzu pertsona nausitzen doia zen einean, gorputzeko ulia galtzen doia. Eta bada kausa kurioso, eta baina konlotuta hori ez, azkenen lehen duten moduan, dana hormonala da, hauxe bai. Eta hori gantzabe galtzen da, ez? Azaleko tersotasun hori galtzen doian moduan, azkenean aurpegixen ikusi geike errex, gorputzeko gainontzeko lekuetan bai. Eta, zoritxarrez esatia, lehen komentatuan ez, estrogeno jariak eta murrizpen honek, zoritxarrez esponiruten duzkula, gaixotasun kardiobaskularrak eta osteoporosisa pairatzeko aurrizku hori handixo izetera gugan. Horregatik, jarten daulako importantzia, ez? Aktibo mantentzia, eta batez be, kaltzio asko hartzia, eta, azkenean ez, zurretako arazoak eta prebenitzeko, nahiz da, gure barrutik eragiten dan zeo zertan, hori ez, ugalkurtasuna lotutako faktore edo horrei galtzen goia zelako. Bide batez, aipatu nahi dizuet, entzuten ari garena, jaz musika hau, dela lagun batek bidali dit eta esan dit, bida, playlist honek Two Coffees izena du, bi kafe, bigarren kafea zagize eta guai. Esan dit, gaurko agian aproposa da, eta aizu oso... Bai. Ez dakit kafearekin zer relazio daukan, baina... Bada oso... Da kafetegi musikia, baina batez ere, nahi, ez dakit zebait hori zait, tipo, estatu batutan egoten dira pelikuletan asko, hori ez, super estereotipatuak, kafetegira jun, lana egitera edo liburu bat irakurtzea, eta musikita hau egoten da... Bai. Eta liburuak erortze zaizkizu, eta beste norbaide jasotzen ditu, eta maitu hindu egiten zarete, eta... Begirada batekin. Liburuak baino igual, momentu harin duzun kompra daukotula batuta papelesko bariko poltza baten altzuen. Naranja glurrea. Bai. En fin. Ikusten eske segido hilarionak egan. Bai, desde luego, referente bastante ugari xabaintza baditxugu. Onak edo txarra jaena sartuko, baina. Horixe, ordan bora biltzeko, gaurre komentaduen gai hau, izango da, 40 urtetik aurrera, gure obulute gisa, gure obarixuak, eten gabeko aldaketak azten diela pairatzen, euren funtzionamenduan eragina daukienak, bertako folikulo erreserbak agortzia eragiten dabienak, ondorioz bai, hormona ovulazioa eta ziklo menstrual aurrera eruateko biharrezko hormonen jariak eta bertan bera geratzen dela, ondorio moduan, komenta ditugun sintomak agerrara hasik. Orduan, azkenean geratzeko ideiak indala, azkenean, menopausia gertatzeko determinantia, obariuek hormonak jariatzeko daukien gaitasuna bertan bera geratzea, hori galtzia izango litzakela. Gero hori, menopausia egoera puntual badala, eta prozesua klimaterio deitzen dela. Perfecto. Wow. Asko ikasi dugu gaur Idoia Sánchez Garziakin. Beti, asteleneko ikasten dugu beharekin. Gaur bereziki, ze egia da menopausiaren inguruan gutxi hitz egiten dela, edo ez dugulea hitz egiten. Pentsatzen ari nintzen, nik ez dakitela nire amak edo nire izebek edo nire amonak
Nola pasa duten? Bai, nik adibidez esangoz, nire amakin bai bizi, bueno, hasi nazela une buruz, apurrat interesetan, ikusten berak komentetan zabena, ez da, igual, amarri jabete nindoien, eta berriro torre jate hilekoa. Edo ikusi dut benetan zer dan pertsona batek sofoko bat eukitzia, eta da jartia bepentik gorri, eta badator, eta izaten da 10 minutuko gauza bat edo, baina momentuen da gauza bat, hori momentu txar bat basetia eragiten dutzuna, eta urren arira gero, lagun baten begaldetu zuzten, lagun baten ama galdetu zuzten behin, jonta zatik ez duzitzen berba honena, eta zonan, baitu, begisa da, azkenian pertsona askon egunerokotasuna izango da, eta, aurrekoan hilekoena berbain gaben moduen, gaur nahi buruz. Eta horrengo estean, badakigu? Ideia batzuk badauket. Bai, atzo ikusi nahen gauza bat, bastante tripak revolver sustena, eta horren arira okurrero jate, beste datu batzuk enbuteko biharra. Azkenian da, en plan, biharra gauzak gozatzeko. Horregatik trabetan azain beste, ez da hitzu da, kukurot, hainbeste gauza esan. Bueno, gu pozik, zure jari horrekin, gure entzuleak oso pozik, eta aurrera jarraitu behar dugu, baina galdera bat egin behar dizut. Esan ba. Ze, gaur gure idoia da bila uzkudun, ez da etorri. Gaur ez dauz bidoia. Gaur ez daukagu bidoia. Eta lanean da bile. Orduan, galdetu behar dizut, eta hurrengo gonbidatu ere galdetuko diegu, telesail bat gomendatzeko. Ai, ama. Edo zein mota daku. Bai. Eske uste dut aurreko baten gabela, berba. Eta nik uste dut nire adolescentzian barko den hori telesaila dela The Vampire Diaries. Wow. Eta espagatu, azten pasara hori ikusten, eta pentsata gatu larreko melosua dela edo, hogeita 7 urte eukitxa, azten pasara ikusten zain duzuna, que me falla un poquito, ikuse True Blood. Oso, begira, baten prezioan, bi. Dana tonika berdinean, Dena, ze odola. Bai. Que buena, enazkotelako. Dena odola. Eskerrik asko idoia. Ikusiko dugu Elkar Leister, eta entzulak ez mugitu, ze gauza asko datoz, baina bitartean Adele entzuten utziko zaitu zego. Agur. Taldeon. You can't deny how hard I've tried. I changed who I was to put you both first, but now I give up. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. Had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. I had good intentions and the highest hopes, but I know right now that probably doesn't even show. Go easy on me, baby. I was still a child, I didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bagoaz aurrera musika misteriotsu honekin,
ze abentura bat deskubritzera gatoz, Juneren eskutik, abentura bat aurkeztuko digu, mendiak 1976 da abentura honen izenburua edo, eta asko pozten gara, ze berreskuratu behar dugu mendiekiko dugun maitasun hori, ze azkeneko asteetan, jaso ditugu hainbat berri, bai Pirineoetan urte hasi zenetik 5 pertsona zendu dira, bai Balerdin ere jaso genuen albistea, eta atzo Alpeetan Barainaingo bizilagun bat zendu zen, eta mendia hainbeste maite dugun herria izan da, badirudi ez daukagula momentu honetan oso harreman gozoa. Baina horregatik, mendiekiko maitasun hori berreskuratzeko abentura bat ezagutera gatoz. Ba, 1976 urtean, Iruñako 7 mendizalek Kabulerainoko bidaia egin zuten, bertan dagoen Sahaur mendia igotzeko asmoz. Gregorio Ariz, Javier Garreta, Trini Cornellana, Iñaki Aldaia, Xavier Garaoia, Abel Albira, Leandro Arbeola eta Gerardo Plaza izan ziren taldekideak. 3 urte behar izan zituzten bidaia antolatzeko, eta dena prestzutenean, Afganistango eta Pakistango mugara joan ziren 7.116 metroko mendia igotzera. Sahaurko tontorrak ameslari talde bat aintzindari bihurtu zuen. Erronkaz, ametsez eta abenturaz beteta zegoen bidaiak, mina ere ekarri zuelakoarekin. Tontorretik jaisten ari zirela, Leandro Arbeoloa mendizalea hil zen, eta beste lagun bat, Gerardo Plaza, larri zaurituta geratu zen. Hala ere, zortea izan zuten Poloniako beste talde bat topatu zuten, eta haien laguntzarekin jaistea lortu zuten. Espedizioa hau lehendabiziko 7.000 euskalduna bezala ezagutzen da, eta bertan gertatutakoa bildu nahi izan du Luis Arrieta zuzendariak, mendiak 1976 dokumentalean. Egileen hitzetan, dokumentalak pasioaz eta maitasunaz, gardentasunaz, esplorazioaz eta askatasunaz hitz egiten du, baina baita oroimenari eta adiskidetasunari buruz ere. Abenduaren 20an estreinatu zuten Iruñako Golem zinemetan eta 6 aste eta gero oraindik ere ikusgai dago bertan. Horren inguruan hitz egiteko hemen dago Luis Arrieta zuzendaria. Ongi etorri eta arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, mila esker. Esandakoa, 6 aste daramatzazue zinemako karteleretan dokumentalak eta, espero zenuten horrelako ongi etorria izatea dokumentalak? Bai, guretzat sorpresa handi bat izan da egotea zinema komerziala, ez? Azkenean nik eskalatzaile eta zuzendaria naiz, baina mendiko pelikulak. Eta Mendi Film Festival estrenatu genuen, exito izan zen guretzat, eta gaur egun zineman gaude, baina hau sorpresa izan da guretzat, orduan oso pozik gaude. Eta, dokumentala prestatzen duela 2 urte inguru hasi zinen lanean, ez da? Nola izan da hasiera hori, nola sortu zen ideia? Ni eskalatzen dut Koldo Pastor, bere osaba egon zen Sahaur, orain dela 45 urtekin, eta ikusi nuen VHS zahar bat bere etxean. Hartu nuen, ikusi nuen pelikula hori, eta ja ikusi nuen historia oso polita kontatzeko. Nire asmoa hasieran oso desberdina zen, nire ideia zen joatea Koldorekin 6.000 metroko mendi bat egiteko, eta ikustea dokumentalean nola zen egitea mendi hori orain dela 45 urtekin, eta nola da gaur egun, ez? Pandemiarekin oso zaila zen joatea Nepalera, orduan ja utzi genuen gidoia
gidoi hori, eta bitartean atera zen poloniarrak. Printzipioz gure ideia zen hil daudela, zegoela, bai, barkatu eskaldun berri naizela. Eta aurkezpen batean atera zen Ibonea Zielinska, eta hasi zen bilatzen poloniarrak. Eta azkenean lortu genuen bere kontaktua eta gidoia aldatu zen. Eta gidoia zen kontatzea nola zen espedizio hori, nola zen erlazio hori poloniarrekin eta nortzuk dira eta nola bizi diren. Orduan dokumentala pandemiarekin aldatu da, eta nik uste dut azkenean geratu da pelikula, ez dakit nola esaten da, una pelikula más humana, orain nukleo principala da pertsonak. Haze lehenengo ideia hori bai, haze aventura, horri zuzendaritzan ez dakit nola dituko zaino, baina aktore lanetan ibiltzen direnak eta bere pertsonaiak X egiten duenean, aktoreak ere hori egiten duenean, el metodo edo metodaktik deitzen zaio, ez dakit ez, Leonardo DiCaprio kintzunen bisonte baten, ez dakit, esteak jantzitun edo horrelako zerbait derrebenant intzunen bezala, ez dakit, 7.000 metroko espedizio bat kontatzeko, 7.000 metrora igotzea, hori... Bai, zuzendaria metodozkoa. Metodozko zuzendaria, horrelako zerbait. Bai, nik hori ere komentatu nahi nizun, zu mendizalea izan da, nola sentitu dezu historia hau aurkitzea, eta, berez asmoa zen, historia hori bizitzea, edo, 7.000 hori egitea, nola izan da hori? Berriz ez dut entzun oso ondo. Zu mendizalea jotentzea eskiatzea, baitare eskalada eta egitea. Nola izan da aurkitzea VHS hori, historia horrekin topatzea, eta, suposatzen dut gertuago edo sentitu dezula, ez, mendizalea izan da? Bai, ni azkenen labur metraia batzuk egin ditut. Eta ni jaio naiz entzuten Xabier Garayioaren historioak berezen, Gregorio Arizen historioak Kabi ere bai, Daulagiri ere bai, izan zela lehenengo 8.000 metro, eta hori ni bizi naiz entzuten historia guztiak. Baina Sahaur historia oso ezezaguna zen. Orduan nire motivazioa zen hori kontatzea espedizioa pizka bat zegoela desconocida, gure niretzat ere bai. Eta orduan, Iruña herrian komunitatea eskalatzaileak eta hori erlazio asko daukagu. Orduan ni erlazio neukan Gregorio, Garreta, Pastor, erlazio daukat beraiekin, orduan nire motivazioa zen hori, hitz egitea berarekin, kontatzeko bere historia, baina gaur egunko perspektibarekin. Orduan, hori izan zen nire ametsa, eta, azkenean lortu genuen, eta orain oso pozik gaude ikustea nola funtzionatzen ari da, eta nola ikusten ari da zineman eta hori. Eta, poloniarrekin ere kontaktuan jartzea lortu zenuten, dokumentalean agertzen dira. Euskal Herrira ekarri zenituzten estreinaldira etorri ziren ikustea? Bai, estrenatu genuen pelikula Mendi Film Festivalen Bilbon, abenduaren 4an, eta aurkezpenan etorri ziren 5 mendizale poloniarrak. Eta oso berezia izan zen gau hori. Azkenean egin genuen aurkezpena eta eszenatokian zegoen azkenean hori naparrak eta poloniarrak. Orduan oso berezi izan zen. Azkenean kontaktua galdu zen eta elkartu dira orain dela aste batzuk ikusten dokumentala. Orduan beraientzat oso gogorra izan da. Gainera hori Lei Marzialekin galdu zen kontaktua,
Orduan oso berezia izan da, pues, egotea beraiekin berriro ikusten bere dokumentala. Orduan, pues, hori pues, ia zen magikoa guretzat. Bai. Ba, ondo baderitzuzue, trailerra ikusi eta entzungo dugu. Tengo 80 años y me he pegado por toda la vida andando por la montaña. Decir todo igual es una exageración, pero casi todo lo más importante que he hecho en mi vida sí. Cada vez íbamos un poco más alto y un poco más difícil. Entonces se nos ocurrió que teníamos que subir ya una montaña de 7.000 metros. Pero además lo consideramos como una aventura. Había que ir desde Pamplona con Land Rovers, recorrer toda Europa, Asia. En aquellos tiempos era una auténtica novedad. Yo cuando fui al Shahjaur era la primera mujer que subía a 7.000 metros. Tenía 26 años entonces. Era hacer lo que tenías delante, ¿no? Igual no te planteas si tienes fuerzas para hacerlo, vas a ello. Hasta que hubo el accidente fue una maravilla, porque era una montaña preciosa. Tengo trozos de la montaña grabados en mi mente. El terrible mazazo que recibimos allá fue muy fuerte. Un recuerdo, digamos, desagradable que te queda de la vida, que te enseña, pero que pagas una moneda de cambio. Pero el encontrar a aquellos polacos que no tuvieron la menor duda de dejar su montaña aparte y venir a ayudarnos es una vivencia tan humana. O sea, trabajaron, bueno, nosotros lo necesitábamos, Realmente fue grandioso. Cholera, nie lubię patosu, za człowieczeństwo, nie? Jakby nie było to prawie 50 lat. Wystawił pastor na wierzchołku. Tak, że jednak ktoś tam pamięta tę akcję. Dwóch nie ma, ale nam się udało. Można teraz powspominać, a niektórzy nie mogą. Pues sí, todas esas cosas pasaron en ti. Bueno, eta nola jarraitu elkarrizketarekin hau ikusi ondoren. Benetan unkigarria da gaztelaniaz eta polakoz entzun dugu, pixkat gainetik euskeraz laburbiltzeko. Niri momentu bat oso interesgarria iruditu zait kontatzen dutenean abentura ez dela mendia iotzea. Gaur egun izango litzateken bezala, ez? Bere zailtasunekin 7.000 metroko mendia ez. Araño iristea ere sekulako abentura dela, ze Iruñatik araño iritsi behar da. Urte hartan. Bai, juntzien bi todoterrenotan, areaino, kabuleaino, behaio bakarrik, 7 pertsona, eta hoi, 3 urte behar izan zituzten, batez ere antolatzeko ez bakarrik mendia igotze hori, ze momentu hontan oso erresa da esatea GPS bat jarri, eta kotxeak eramango nau. Baina une hartan, mapak hartu, jakin ez dezula bidean ahaztu, errepide honetik zoazela, eta iruditan ikusi da, putzuak pasatzen, kotxean gainean zutik bestela igual ez zutelako jun, eta bai oso berezia iruditzen zait. Ez dakit, zuk hitz egingo zenun taldekideekin hitz egiteakoan, ze sensazio ematen du? Pelikula ikusten nabaritzen da mundua aldatu da pila bat. Osea, egitea mendia gaur egun pues da beste movida. Orduan hor hasi zen mendiko espedizioak Nepal, Himalaian, Hindukus. Orduan hau zen hasiera, ez? Eta hor ikusten da, gainera, claro, Franco hil zen noviembre del 75, orduan, claro, zonalde hori zegoen itxita, ez dakit nola esaten da, era
zona de influencia sovietika, orduan zegoen itxita, orduan imagina nola zen mundua. Gainera hori lei marzialekin, kartak eta kontaktua okzidantelekin hori debekatuta zegoen ere bai, orduan hasi ginen egiten mendiko pelikula bat, baina azkenean pelikulan ikusten da nola aldatu da mundua, eta mendian ere bai, behitu ze materiala, azkenean igo dira jersei batzuekin. Orduan, dena aldatu da, bai. Kuadrozko alkandora egin, igorik zen irudietan, bai. Bai, gaina irakurri danez, Iruñatik ateatako espedizioak bai zeukala, diru laguntza desente bat, 20.000 inguru, baino polakoak 1.000ko diru kantidadeak entzijoazten, eta hoi esaten zutela, hoi behaiek emaztea jositako jertxeakin, eta konturatu ziela pobreak edo ziela topatu zienean hauekin. Eta bai, gu egon ginen grabatzen beraiekin Polonian, Krakowian, Zakopane, Katowice, zonalde hori, eta ikusten dira, ze austero eta ze jende humilde, izan dira. Orduan, naparrak konparatzen bere beste espedizioarekin, hori, aberatzak dira, izan dira, bai. Oso polita iruditu zait baita momentu baten esaten dute nola poloniarrek utzi zuten beraien mendia. Ze mendia azkenen bakoitzak, mendi berdina izan daiteke, mendi bera, eta zuretzat zure mendia izan, niretzat nire mendia izan, eta nola sortzen ditugun horrelako harremanak eta oso polita iruditu zait esan duen hori utzi zuten beraien mendia, eta guregana etorri ziren. Benetan da harremanetan oinarritutako pelikula bat, azken finean. Bai, gainera, karo, Indukusen orain dela 45 urte, karo, zegoen inor. Gaur egun Himalaya, Nepal, dena dago masifikatuta, orduan, igual sentimendu hori pizka bat galtzen da, ez? Azkenean bakarrik zegoen bi espedizioak, eta nik uste dut hori. Gaur egun, igual erlazio hori galdu da, pizka bat. Bai, eta zortea izan zutela, bi espedizio edo gutxi egonda elkar topatzeko behar izan zuten momentuan, ze kontatzen dutenez, kanpamentu basea kasualidadez topatu zuten, eta istripuan ondorioz sortu zen harreman hau. Nik galdetu nahi dizun ere, badakigu, lehena aipatu bezala, Iruñan ikusi dezakegula dokumental hau, eta gaur Donostian estreinatuko dela. Nun gehiago ikusteko aukera izango da, mendik aurrera? Mendi Tour antolatzen duela Mendi Film Festival Euskal Herrian egongo da, eta gero gure asmoa da egotea festival batzuek, festivaletan, Italian, Korea del Sur ere bai egongo da, orduan gure asmoa da egitea ziklo bat festivaletan. Orduan Euskal Herrian ikusiko da Mendifiz Festival eta Mendiko Astea batzuetan, eta gero festivaletan egongo da. Orduan hori da gure asmoa, azkenean da nire lehenengo largometraje, orduan ez dakit nola funtzionatzen du produkzioa, distribuzioa eta hori, orduan pizkat galduta gaude, baina ikusiko da bai. Txoritxo batek esan digu ezingo zarela gerturatu gaur Donostiko estreinaldira? Ez da? Ni ez naiz egongo, bi seme alabak ditut eta gaur dauka gitarra elektrika jonerekin, orduan prioritateak dira, bai, baina Dani izan da, egon da gurekin zerotik, orduan egongo da hor, eta gainera Trini Korneiana Oiartzun bizi da, eta egongo da aurkezpen txiki bat egiten, eta Gregorio Ariz ere bai, orduan, nada, nukleo duro dago gaur Donostia zait. Eskerrik asko Luis tartea hartzeagatik, aipatzeko hoi esan bezala Donostian estreinatuko dutela gaur arratsaldeko 7:00 Antzokizarrean, eta esan bezala ikusteko moduan egongo da, aurkezpen politu bat egingo dutelako eta
Eta hori ikusi nahi izanez gero hortu zuela aukera, eta esan bezala Menditur Film Festivaleko saioetan ere hor izango zuen aukera luze metraia hau ikusteko. Luis, zerbait azu zaigu, zerbait aipatu nahiko zenuke? Zerbait aipatu? Aber nahiko zenuken zuk, zerbait aztu degun, zerbait ez degun kontatu eta kontatu nahi duzun? Pues ez dakit, orain ikusten ari naiz, egiten badut aurkezpen euskaraz, prestatu behar dut pizka bat gehiago. Hori konturatu naiz bakarrik. Oso, bai. Bai. Ez dakit noiz ere bai, Ataunen egongo da, eta Lazkaonen ere bai, eta Lazkaoera joango naiz hori fijo, eta ja promesa egin dudala aurkezpen euskaraz, orduan hori konturatu naiz, prestatu behar dugula gehiago. Oso ondo aritu zara, Luis. Horixe, eskerrak eman naizkizugu, gurera gerturatzagatik, hori alde batetik, eta bestetik, hain ez ezaguna den historia hau kontatzeagatik, ze horrelako gauzak ikusten dituzunean kontatzen zara, baina nola da posible nik hau ez jakitea? Bai, eta VHS hori deskubrituko ez balu, agian hor geratuko litzatekela historia. Historia jakin gabe, pertsona hauek behaien historioa kontatu gabe, eta gu, penaz, galduko zen historia hau. Beraz, eskerrik asko, Luis. Hori da. Nada, ez horregatik, izan da destinoa. Bagoaz aurrera, jarraitu behar dugu gonbidatu oso bereziekin proiektu... Oso berezia ere. Oso, horixe, hitzaren bian eminen, baina uste dut berezia dela hitz egokiena. Beraz, ez galdu. Laizter arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eguna motel hasi duzula? Guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin. Musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00 musikaria. Eguna ez esnatu zen, belaino batek biltzen dena, ala ere eguzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarkori bat iragartzen zuen, horrez gain arratxean Gaztetasunari esleitzen zaizkion hainbat jarrera eta adjektiboen artean, azken aldian entzun izan ditugu arduragabe, berekoi, festazale eta bar, baina noski, guk badakigu soberan gaztetasunak berezkoak dituela jakin mina, indarra, ezinegona eta grina. Kontua da, gaztetasunarenak ez, baizik eta gizakiaren berezko ezaugarriak direla horiek guztiak. Baina, dirudienez, batzuk desagertu egiten dira, beste batzuk eraldatu, beste batzuk eskutatu, itxuraldatu, azalarazi, urrundu. Baina, gizakiak berezkoak dituen gauza asko alde batera uzten ditugu. Berdin du noiz eta nola, baina askotan ezinezkoa da guregandik ateratzea. Baina lasai, ez natorkizue gure pentsamenduaren filosofia hitz egitera. Edo agian bai, gure gonbidatuen eskutziko dut hau. Baina, beraiek aurkeztu dizkiguten galderekin aurkeztuko dizkizuet. Denborak egin duen basoa, bere pizti, bere sasi, zukain beste... Zer da burua gorputzik gabe? Bizitza eriotzarik gabe? Zer da natura kulturarik gabe? Eta emakumea gizonik ez bada? Guztiak bi, bata beti bestearen muga eta definizio. Baina inoiz ez berdinetik berdinera. Erreditzakegu kategoriak batak bestea erre beharrean?
Filosofiatik badute galdera hauek, baina egunerokotasunetik ere bai. Gaztetasunaren grinetik izango dute? Galdera hauek ikuskizunean erantzunik izango dute. Gaztetasunak baduelako berezkoa gauzak borrokatzea eta errealitateen ardura bere gain hartzea. Eta guk erantzunak ez ditugunez, Aizea Arana Kardenal eta Aner Euskitze gonbidatu ditugu. Ea beraiek erantzuten dizkiguten. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Ara etxena berre, ondo entzutea? Bai. Ondo entzuten da, ez? Perfect. Bai. Gerturatu beldurri gabe, osan da. Ongi etorri, zaten nahi nintzen. Mila esker. Bueno, hasiko gea. Gaur badakagu lasai hitz egiteko. Bai, eta hasi aurretik gauza bat aipatu behar dugu. Guk ikusi deula Twitterren Aizeak 3 kafe hartu ditula. Jarri du, bigarren kafean eretzat igual 3. Tardun erabaki deu, bera gehiago ez aztoratzeko, kafea atera beharren beste edari bat ateratzea. Ez dugun esango zein, Ez dugun esango irudien ikusiko duzu. Saldatxo bat. Salda bera. Kamaran ikusiko duzu. Salda bera. Kopan espada. Oixe. Gero, gero kuskusero batzu dira eta galdetu iteute. Eta listo. Espada. Bueno, ea ba. Bertso saio bat sortu duzuen, ikuskizunaren izenburua aldarri bat bertsoz. Baina, poliki jungo gea. Gai ez gai, ez da esaten den. Ikuskizun hau ez da bertso saio arrunta, ez? Ez dakit bertso saio bat den ere, guri proposatu ziguten bertso emanaldi bat. Eta geroia bertso emanaldi bat zer den geuk inventatu dugu. Beraz, argi gelditu zaigu, Goiurik eta nik lehen esan dugu bezala, berezia izango dela. Eta ados jartzea asko kostatu zaizue? Hau da, zuek asmatu behar izan balin baduzu zer den bertso emanaldi bat, zuen artean hori definitzea kostatu zaizue? A ber, enuke esango gurea denik lehen da biziko bertso emanaldia, uste dut nahiko gertutik jarraitu ditugula gure ereduak edo izan direnak, orain aurten iaz amaitu berri diren, oraindik bat amaitu gabe dago guztiz, baina amaitu berri diren Gorria eta Erradikala gara eta ginen ikuskizunak izan dira, ez ditugu oinarritzat hartu inondik inora ere, baina bai eredu bezala eta beraien laguntza asko eskertu dugu beraz pixka bertatik abiatuta, baina bai ez dugu esango lan talde perfektu bat garenik eta denbora guztian ados jartzen garenik, baina, nik uste dut asmatu dugula, eta badela bertso emanaldi bat, guk behintzate ala irakurtzen dugu. Bai, gero, ez da ere, akaso, ez da izan hori borroka gehien edo konfliktu gehien sortu dizkigun gaia, ez delako gure helburu nagusia ere izan, ertxiki bertso emanaldiaren definizio horretara mugatzea gehiago izan da, emanaldi bat egitea, eta horrek nahita ez ginen laukotea izan da, eta laukote hori batipat bertsoak elkartu duela jakinda, nahita ez zekarren bertsoaz eta bertsoz ere hitz egitea. Bueno, zuk esan dezu, Aner, laukotea dira, gure gana etorri dira Anerreta izea, baina Leire Vargas eta Oiana Aranarekin bat osatu dute emanaldi hau, emanaldia jarriko diogu, orokortzeko. Ui, eta Leire Vargasek zesan du, jartu zuela kafe bat eta ez duela bigarren hartu nahi gurekin? Ez duela, baina, bueno. Oso jatorak zate, noski, bagea. Hori esan du batez ere. Hori esan digu, gu beldurtuta gentozen, eta esan digu jatorrak dira, bueno. Ia zondo. Animo, venga. Emaia, ikustezu gure mezu subliminalek badute behien ondorioa. Subliminal, wow. Ez dakit, ez. Baina, bueno, Leire ez da etorri dira Aner eta Izea, eta listo eta gu pozpozik. Lauak sartzea hemen ere, bueno, bakizute ezagutzen duzue gure estudioa, eta entzuten duzutenek ere entzun duzue askotan, ez da oso handia, beraz, bueno, agian lauak etortzea, moldatuko gineke, bina, bueno, espada, bi etorri dira. Orduan, esaten eginena, laukotea diela Anerra Izea, Leire eta Oiana, eta, bueno, laguntza gehiago izan duzue, ez da? Zuek zeate lantaldea, baina, bueno, laguntza ere izan duzue. Bai, guri, lanku kultur zerbitzuaketik iritsi zitzaigun deia,
eta gu laurok hasi ginen, bertako arduraduna den, edo, gurekin kontaktuan jartzen den arduraduna Marta da, Marta lanko deitzen dugu guk, eta, bera jartzen gurekin kontaktuan, eta gu hasi ginen, nahiko modu intuitiboan lanean. Zer genekien egiten, Oiana eta Leire bertsolari izateaz gain idazleak ere badira, Anerrek ere zerbait idatzi izan du, eta ni, saiatzen naiz. Eta, baina batipat, Anerrek aipatu duen bezala, bertsoak elkartzen gaitu, eta Oiana eta ni ez, aizpagarelako, baina bertsoari esker, edo, buelta horretan ezagutu ginen. Orduan, ideia nagusia, bitasunei, gero hitz egingo du, baina hitz egingo dugu horretaz, baina bitasunei buruzko ideia nagusi hori maigaineratu, eta, hasi ginen, testuak sortzen, pixka bat gure buruan nola izan zitekeen irudikatzen, baina iritsi zen puntu bat guk genituela testu guztiak idatzita ia buruz genekizkienak, baina iritsi zen ez denaratzeko momentua eta ez genukan ideiarik ere ez. Eta gure lagun den Edurne Azkaraterekin jarri ginen kontaktuan, eta hartu du proiektuaren zuzendaritza, beti ere gure oinarrian geneukan ideia hori errespetatuz eta gure ideiak babestuz eta lehen etxiz, baina uste dut berak hartu zuela pixkat agintea hor, edo santzigula, hau ongi dago, baina horrela betu daiteke, Edurnek asko daki, eta uste dut profesional baten ikuspuntua ongi etorri zaigula, gu ez daukago ideiarik ere ez, oso gutxi jardun gara publiko horrean bertxotan espaldin bada. Bai, bada azkenean emanaldi bertso saioa baino gehiago izango zen emanaldi bat sortzen saiatu garen momentuan ezinbestekoa zen bertsoaz gain zeuden gauza batzuk ere landu behar genituela eta ondorioz guk hain ondo kontrolatzen ez genituenak eta horretarako behin Edurne guregana etorri zenean eta konturatu gara gainera zenbateraino zen gure ez jakite hori haundia. Eta gainera Edurne bera ere nik uste oso pertsona egokia dela, bai gurekin lehendik ere harreman bat bazuelako, lehendik zen gure ingurukoa, bertso munduarekin ere harremana badauka, eta horrez gain guk ezkenekien horri buruz asko daki. Eszenaz, antzestea, zoholtza gaineko kontu hori ez guztiez, akaso bertsotan ahaztuago ditugunak direlako, naiz eta hau akaso bertsoari ere begira landu behar den gauza bada, baina bertsoa ere holtza batean eta eszena baten parte izanagatik ez dugula, uste dut ez dugula inbeste lantzen eszenako gure gorputzak hartzen duen leku hori, nola egiten dugun, horrekin egiten duguna, horrekin zer esaten dugun, eta horretarako oso ondo etorri zaigu Edurneren laguntza. Bueno, beraz, ikusetzak egun bezala, ez da, emanaldia oso disiplina anitzekoa izango da. Badaukagu bideotxo bat, agian... Vale, bai. Dezakegu. Beraiek zabaldu zutena. Laportu indizuegu. Bai. Segi galderak egiten. Bale. Jarraituko dut. Pixka bat kontatu ez dute, baina deitu zizueten, nik nahi jakin pixka bat nola izan zen, da pixka bat kotillo, Nola sortu zen, deitu zizueten, lauei batera, batak besteari deitu zion? Deitu zigun, esan dugun bezala, Marta Lankuk, Oianari deitu zion. Oianarekin hitz egin nahi zuela, uste dut bazkaltzeko edo geratu zirela, eta proposamena aipatu ziola, zerbait egitearena. Guk laurok zerbait egitearena. Horren ondoren Oianak proposatu zigun, seguruenik pentsatzen du WhatsApp talde bat sortuta. Eta bazkaltzeko geratu ginen. Dilistak bazkaltzeko geratu ginen. Dilistak bazkaltzeko geratu ginen zuen Eskorietzako etxean, esango nuke? Gasteizen. Gasteizen. Gasteizen geratu ginen dilistak bazkaltzeko. Eta dilistak bazkaldu ondoren erabaki genuen zerbait egin nahi genuela laurok, eta hortik aurrera erabaki genuen beste dena, zerbait hori zer izango zen. Dilistak zeinek kozinatu ziren? Guk seguruenik. Ez, Oiana eta Leire etorri ziren nire pixura horrela kazuelarekin. Guk txorixoa eta zagardoa. Bida. Ez da txarra. Lana. Baina,
suposatzen dut, dozein sortze prozesu guztietan gertatzen den bezala, ez da? Eukiko ditu faseak, eukiko ditu gora berak, aurrera pausoak, atzera pausoak, baina nik nahi dizuen galdetu bereziki izenburuaren gatik. Kuriosa iruditzen zait, ez dakit ez jakintasunaren gatik, ez dakit alako zergatik den horrela, baina R du izena, bi R-ak letra larriz, aldari bat bertsoz. Nondik sortzen dau, ezakit konta dezakezuen, oraindik edo... Guk gure artean txantxa badaukagu dala R, baina R de quemar, ez R de fumar. Vale, vale. Eta bueno, pixka bat sortzen da, aipatu da bezala, bitasunetan oinarritutako antzeslan ikuskizun, movida bat, bertsoak eta movidak bat delako, eta bai iruditzen zaigu R hitzak daukan esanaia ez, guk erre nahi ditugula, ikuspuntu tradizional batzuk, erre nahi ditugula gurekiko dauden espektatiba batzuk, hori agian geroago garatuko du gehiago, baina pixkat, hor bertsoan aldarria izatea, hau amaitu da, hau erreko dugu, edo, hau da guk erre nahiko genukeena. Pixka bat, ez? Eta gero bai, izenak berak ez, palindromoa da, bai ez, palindromoa. Eta gainera hori, guk aurrekoan komentatzen aritu ginen, guk egiten duguna da, nahi duguna da, aldarrikatu bi mutur baldin badaude, hau da, existitzen bada beltza eta zuria, tartean zerbaitek egon behar duela. Orduan horregatik izan daiteke, bi R horiek belarrira soinu indartsuagoa dutelako gainera bokalek baino, letra larriz jartzea, eta aldarrikatzea, bi E horien artean badagoela. Gero egia da, justuak izan da, esan behar dela, zentzu asko gauza askori igual egin ondoren ere eman diegula. Hasierako ideia zen R bat jartzea. Hau lehenengo zen anertan ikaina bat hartzen, eta gobea taldera. Bi R jartzea okurritu zaigun, eta gero pentsatu genuen igual hobeto ulertzen zela beste bi E hoiek ere gehituta. Hori egin behartzen ez, eta emanaldia bitasunetan edo dualismoetan oinarrituta dagoelako, okurritu zaigun formaz ere bitasun bat gehiago gehitzea zela, batzuk maiuskulaz jartzea, besteak minuskulaz, hitza bera palindromoa da, bi letra ditu, Orduan, denbora guztian izan da jolas hori bai izenean, eta baita izenetik aratago doazen emanaldien bertan dauden ere hainbat gauzatan, bilatzea bitasun horiek, simetria horiek, dena nolabait formaz ere bi horiei erreparatzea, eta gauza asko gure jolas interno bezala geratuko dira, eta ez ditugu esplizitatu ere egingo, baina bai saiatzea zentzua ematen ahaltzen momentu guztietan egiten dugun horri guztiari ere, emanaldiarekin esan nahi dugun horrekin lotzen nolabait egiten duguna. Ezagit zentzua noiz iritsi zen lehenago edo ondoren, baina defendatu. Barea da, izu. Ederto defendatzen duzu. Banekien nik lau buru hauek elkartuta izen burua beste gabe etzela izango, horregatik nahi nun galdetu. Baina, ikusiko dugu bideoa. Eta zerbeltz arauok ez dira sartzen gure buruetan errez. Burua nahi bada berretx, gorputza zer da ezerrez. Bukatu beharko dugu, guk geure buruak errez. Errerekin zer ikusia dauka, eta galdetu nahi nizuen, hau ere pixka bat kotillo, ez baina bai hasieran, sarreran, elkarrizketa baino lehen egin dugun sarreratxo horretan, nire gustatzen zait
zatozten gonbidatuei edo galdetzea ea abestiren baterekin lotzen duzuen proiektua edo ekartzen duzuena. Eta proposatu zenidaten Anariren Piromania. Dela hasieran jarri dugun abestia, baina letra da piromaniari buruz esplizituki esango genuke, baina baditu beste hainbat sekretutxo eta horregatik ere aukeratu zenuten zuek abesti hau. Niri piloa gustatzen zait abesti hau asko, baino are gehiago abesti honen aurretik Anari kontzertuetan ematen duen txapa. Kriston esplikazioa ematen dio, eta da nolabait periodiko baten ikusi zuen tipa piromana baten historia, eta hor nola maite zuen, baina aldi berean erretzen zuen, hortik. Eta gero, abesti bat esan zen dutenean, bidean etorri gara, aipatzen igual emanaldi batzuk badaudela ez abesti, baita ere abesti bat dutenak nagusia, eta akaso abesti hori emanaldian ere agertzen dena, eta akaso abesti horren inguruan, abesti baten inguruan osartutako batzuk ere bai. Guk akaso ez daukagula hain abesti gurerik eta erabat erre emanaldiarena den abestirik, baina bai, esan zen digutenean, aipatzen ibili ginen, eta hau bururatu zitzaigun, noski letrak eta abestiak berak erretzearekin zentzua daukalako, eta gero Lauro garelako Anariren fanak, eta ez dut uste askoz azalpen gehiago daukan. Nire jakin pertsonalak alde batera utzitara, eta hauek ere izango dira, baina pixka bat mamiari heldu nahi diot. Aipatu dezue pixka bat gainetik izan bada ere, emanaldiaren oinarrian edo badagoela bitasuna edo dena delako hau, gizartean hain ezarrita dagoen bitasun hori, ez? Edo zein arlotan, edo zein aspektutatik begiratuta. Landu nahi izan duzue, baina ez da gai erraza edo ez da oso simplea, nahiko komplexua da. Nola heldu eta gero gaia nola landu duzuen, zaila izan da prozesuan zehar, edo oso argi zen eukaten hasieratik honen inguruan itzengo du, eta horrela itzengo dugu honen inguruan. Nik uste dut ez dugula argi ezer. Estrenatzeko astebete eta zerbait falta, eta oraindik gauza batzuk daude airean kea bezala. Baina nik uste dut argi geneukala, aipatzekoa iruditzen zaigu, garela lau bertsolari Marika eta Bollera, eta errealitate horretatik sortu nahi genuen eta hitz egin nahi dugu. Hau da, hitz egin nahi dugu gure gorputzak zeharkatzen dituzten hainbat gairi buruz, horien artean noski bertsolaritzari buruz. Eta bertsolaritzak gure gorputz eta identitate hauetan zer nolako eragina duen eta guk nola bizi dugun. Kritikatik asko dauka, hori nik uste dut hasieratik argi geneukala, kritikoak izan nahi genuela, zorrotzak izan nahi genuela, baina autokritikatik ere badu desente eta norbere buruari barre egitetik, esango nuke momentu batzuetan jendeak barre egingo duela, eta jende bat identifikatuta sentitzen dena batez ere barrez lehertuko dela. Eta nik uste dut hori geneukala argi, gure gorputzetatik sortutako zerbait izango zela, zorrotzak izatea nahi genuela, eta gero hasieran geneuzkan ideak, hasieran egin genuen bitasunen zerrenda ultraluze hori laburtzen joan dela, moldatzen joan garela, baina asmatu dugula, benetan garrantzizkoak iruditzen zaizkigun, garrantzia eman nahi izan diegun, bitasunetatik jotzen. Tontokeria bada, baina bitasun bat lantzen dugu dela bikitasunari buruzkoa. Hau da, nera izpatani bikia gara, eta hortik, agian ez da munduko gairik transcendentalena, baina gu azkenean zeharkatzen gaitu, eta horri adibidez, bai eman nahi izan diogu garrantzia berezia. Bai, eta gero, bitasunena gai bada, baina ez dut uste gai nagusi ere denik, akaso gehiago da marko bat, beste gai batzuk lantzeko balio izan diguna. Azkenean zeharkatzen gintuzten gai horietako asko bitasunetan oinarrituta, eta bitasunek
elikatuak direla konturatu ginelako, eta azkenean gai bat baino gehiago landu nahi horretan ere, akaso horiek lotzeko oso marko egokia zelako, eta gero bitasunei buruz, bi izate horri buruz ere hitz egiten dugu, eta horretatik asko dauka, azkenean gai guztiek hori baldin badukate oinarrian, gai guztietan hitz egiten dugulako horri buruz ere. Baina gero balio izan digu gai askori buruz, eta behintzat kontatu nahi genituen gauza baino gehiago kontatzeko eta ez geratzeko leku bakarrean. Orduan izan da aldi berean gai, baina baita beste gai batzuk lantzeko bide ere, eta nik uste horrek lagundu digula, eta eman diola emanaldiari esan nahi genuen hori esateko modu bat. Bueno, behintzat, ez dakite, itxengo dugu gero emanaldien inguruan, eta bar, baina zuen marketing gaitasuna ikaragarria da, benetan. Esango nuke. Bai, benetan, eta egia da, gaia bera ere oso interesgarria dela, eta nola enfokatu zuen edo, nola ari zareten azaltzen behintzat ere, nahi pertsonalki asko gustatzen zait, eta bat nator gauza askotan. Baina gaia jakin gabe, hori da, jungo nintzake. Sareetan zurrumurrua sortu dezu, Nik uste dut kuriosoa dela, gure estetika kartelaren eta oso iluna dela, bideoak ere iaia beldurra eman lezake, baina gero egin dugula nahiko marketing kanpaina barregarria, ez? Bai. Beraz, izan daiteke pixka bat emanaldiaren beraren isla bat, ez da? Zuen marketing kanpaina hau. Zer nik behintzat, sareetan, izan zen lehenengo gauzatxoak gatoz ikusira, barkatu zer da? Aizue, eta nire inguruko, aizue, hau zer da? Jakingo ezue, urtarriak amartan, nola urtarriak amar? A ber, estrenatuko da Durangon, otxaiaren bostean, gero itzen gogu pixka bat horren inguruan. Baina lehen aipatu ezu gauza bat, oso interesgarria iruditzen zaitena izan dela, tradizioa erre, zuen indar hori, uste duzue zuen, hasieran aipatu da bezala, ez, gaztetasunak adibidez honetan baduela zer ikusirik lehen esan duzuen bezala Marika eta Boiera izateak noski izango du, eta gaztetasunak badauka tradizioarekin hautsi nahi izatea, edo... Lengoan aipatzen genuen gure artean ikusten dizkiogula emanaldiari berari akaso 3 ardatz nagusi edo 3 lerro. Bat da gaztetasunaren hori, zalantzari gabe, beste bat da denogarela Marikak eta Boierak, eta beste bat da bertsoaren inguru hori, eta hortik gatozela, eta bertsoaren tradizio horrekiko haustura hori, edo akaso ez dela orain arte egin den hori, egin nahiko genukeena behintzat. Eta hori guztia, baita beste 2 ardatzak ere, gaztetasunak nik uste, erabat zeharkatzen dutela tradizioaren haustura horren bilaketa ere, neurri handi batean nik uste gaztetasunaren horretatik badatorrela, eta bestea ere gure erabat gazte izatearen horren parte da. Orduan, laurok gara gazteak, laurok horregatik elkartu gara, eta laurok konpartitzen ditugun gauzetako bat, eta gauza nabarmenetako bat, gazte izatearena da. Eta horrek ekarri dizkigu beste hainbat gai ere, akaso gaztetasuna bera zuzenki landu ezarren, eta hori ere egiten dugu, baina lantzen ditugun gai asko akaso gaztetasunari lotuta daude, buruan daukat orain pare bat etorriko zaizkite, baina bertsolari, bertsozale izatearen kontua adibidez lantzen dugu, eta nik uste hori badagoela gaztetasunari lotuta, akaso bertsolari konsagratuago bati etzaio hainbeste eta zaharrago eta plazan denbora gehiago daraman bati. Eta gizon. Eta gizon, eta hetero, eta zis, eta zuri, eta horiena. Etzaio hainbeste kostatuko bere burua bertsolari bezala azaltzea eta adieraztea, eta guk kaso horrekin gatazka gehiago izan ditugula, edo neska gazte promesaren irudi hori ere bada aipatzen dugun gauzetako bat, eta hor gazte noski hor dago, eta hortik asko du azkenean esaten dugun eta egiten dugun guztiak nik uste. Argi dago baietz, beraz. Orain, aipatu duzuen azkeneko gai honekin, bueltatuko gara gero erre ikuskizunera, baina
bertsolaritzan orokorrean nik uste bertso munduaren inguruan mugitzen garenok ikusi dugula azken urte hauetan, ari dela gertatzen haustura bat, edo behintzat eman nahi duela haustura bat badagoela, zuek Laurak bertsolari izan da, barrutik horrela ikusten duzu edo besterik gabe guk egiten dugu dakiguna edo saiatzen gara egiten, edo benetan badago rasmo bat erakusteko edo entzun guk badago zer esanik, ez dakit. Igual ez, igual da nere perlada, baina. Noski baietz, eta nahita hartutako hainbat erabaki daude hor, eta urte luzetan egindako lana eta jende askoren esfortzua. Azkenean bertsoa bezalako, beste mila lor daude, baina bertsoa bezalako eremu tradizionaletan, zeinetan momentu honetan txapelduna emakumea izan arren, guzti saldenduta dagoen ikuspuntuz behintzat emakumetasunetik edo guzti zukatu zaiola alor hori, onartu dela ja bada talde honetakoa. Baina nik uste dut ikuspuntu berriak duela aspalditik txertatu direla, lan handia egin dela, eta esango nuke gaur egun bolio saio batek eduki dezakeen garrantzia edo eremu erdaldun baten egindako bertso saio batek kontzienteki egindako saioa baldin bada eduki dezakeen garrantzia bertsolo zaleen eremua zabaltze aldera eta ikuspuntuak zabaltze aldera ikaragarria dela. Mugatzen baldin bagara saioak egitera Gipuzkoan plazetan bertsolari honekin eta betiko gaiei buruz ezer gestu evoluzionatuko eta dena mantenduko da berdin, baina nik uste dut egin dela lana eta ez bakarrik plazan, nik beti aldarrikatuko dut plaza baino askoz gehiago dela bertsolaritza eta esango nuke autokonsienteak direla eta horretan da regula. Hala ere, nabarduratxo bat, bai uste dut eta nahi dutala izan dadin gainera autokonsienteen hori eta kontzienteki egiten ditugu gauzak eta erabaki badugu zerbait beste nolabait egitea kontzienteki erabaki dugu, baina aldi berean uste dut badela guk horrela egiten ditugu gauzak, gu horrela bizi gara, hau da gure realitatea, hau da gure egoera, eta baldin eta hau nik naturalki bizi dudan hau egiteko autokontziente bat eman behar baldin badut, eta nik benetan naturalki ateratzen zaidan hori egitea orokorki eta tradizionalki onartzen den horren kontra egitea baldin bada, da zure tradizio hori eraiki duzulako nire naturaltasunaren aurka. Orduan, bada kontra egite bat eta erabaki kontziente batzuk eta gauza batzuk nahita egin nahi bat eta aldarrikatu nahi bat, baina aldarrikatu nahi horrek dakar azpian aldarrikatu behar bat benetan guk naturalki egiten dugun hori edo naturalki bizi dugun hori edo bertsolaritza geure horretatik bizi dugun modua eta guzti hori balitz onartua erraz egiteko modukoa eta bizigarria eta hori guztia ez litzatekelako izango autokontziente borrokatu eta aldiro berretsi beharreko baten ondorio. Bueno, jarraituko dugu, bukatze aldera, ongo gara. Laizer, arratsaldeko seiak guri moztu eguazten gara, eta... Ez, nola moztu, mesedez, esan behar dira horrelakoak. Eta bueno, eskertu bartzaizu ere egiten duzuena, Herrera itzuliko gara, bueno, uste dut gaur izan dela, Durangoko soldauta. Uste du atzo gauean izan zela, baina gaur arte ezin genuela esan. Bale, bueno, atzo gauean. Ez zait harritzen, egon den jaipa sareta. Normala da, baina, bueno, lehenengo emanaldia, estreinaldia Durangon eta soldauta. Nola hartu duzue berri hori? Oso pozik. A ber,
Esango dugu. Ez da espero genuela, baina nahi genuen, eta lata handia horretarako mandugu. Eta gainera ez gaitu bereziki harritu gure lagun guztiak behartu ditugulako joatera gure lagun izaten jarraitu nahi badute. Orduan, oso pozik eta gainera hasieran salgai jarri ziren momentu, salgai aspaldi jarri ziren, baina gu saiatu gara misterio mantentzen urtarrilaren 10, urtarrilaren 17, baina urtarrilaren 5 Durango osoak jakin zezakeen kartel bat jarrita zegoelako handia San Agustinen, noiz joango ginen. Hori esango, Twitteren duela egun pare bat ikusi duela. Tali, esaten, benetan. Eta Durangoko inork ez diote argazki bat. Aizue. Atera diete guri dialdi digute eta guk esan digu, sekretua da, iso, tal. Jatorrak, zuen lagunak. Gure amak bideo aurkitu zuen sarean eta bidali zidan da. Publiko dago, eta nila ama, baina honendik ezin da saldu, baina publiko dago, eta baina. Bai, ala ere, zesetan egin ditzen? Zeintzen galdera? San Agustin lagunak. Bai, hori, bete dugu eta pozik gaude eta lagunak datoz, bete dugu baita ere labiri eskerrik asko, labi. Baina, bai, pozik eta hemendik aurrera, espero dugu, eman dugun latagatik ez direla etorriko denak Durangora, eta Durangoren ondoren datozen emanaldietara ere joango dela jente. Aurrekoan Carlos Arantzegi musikariak aipatzen zuen, hainbeste soldaut bere ingurukoek eta, baina, eske oitzen nahi naiz, eta aforoengatik da, bestela hau etzen gertatzen eta oitzen nahi naiz. Baina nik uste dut, gure kasuan behintzat, atzo ez, lehengoan entzaiatu genuen lehenengo aldiz San Agustinen eta holtzan jarri ginen, begiratu genuen, esan genuen. Bale, ez da egongo guztiz beteta, osasun neurriak direla eta, baina hundia da. Egongo da beteta, a ber, gara, lau tipa oso tontukeriak esaten, bertigo hori ematen du. Baina estreinaldirako sarrerak ez dugun ontzat, badatu zemanaldi gehiago. Bai, pila bat. Nik apuntatuta ditut, ez dakit, zuek nahi baitu zut esan. Eske berritu dira, eta... Bai, Tolosa didez lehentzegoen, eta orain ere badago, baina aldatu da dataz. Ara. Beitu, Durango otsailaren 5, Iruña 15, Aretxabaleta 18, Zizurkil 19, Soraluze 4, Tolosa zen 12, esango duke? Eta orain 9, aste barruan, aste azkena uste dudela. Gero Zuian martxoaren 11, Astigarragan 12, eta Zarautzen 25. Hori, oraingoz dagoena. Eta momentuz, ja. Oraingoz hori. Ojo, momentuz? Ja. Momentuz. Bai, beti da momentuz, ba ezpa. Noski, espero dut, nahi bat gertu xamar gehatzen zait, baina alere. Eta gainera gehienak Gipuzkoan dira. Eta gu hainbeste aldarrikatzen dugula bitasuna, eta ez dakizer, eta Gipuzkoar zentrista izatea, pixka bat. Hasieran pozpozik jarri ginen, lehengo lotu genituen lau emanaldiak zirelako, bat Nafarroan, bat Araban, bat Bizkaien eta bat Gipuzkoan, eta esaten genuen, orain, guazen, lapur dira pelmada ematera, ez dakizer, eta hortik aurrera atera diren denak Gipuzkoan dira. Bueno, baina, etorra daitezke. Espero dugu etorriko direla, MSD etorri. Eta, bueno, nik ezakit zuek zehoze gehiago galdetu nahi diozu, Nik gauza bat galdetu behar diet. Bale, behin itxoin. Hori dut galdetu? Suposatzen dela... Bai, badakizu zer da. Bale. Zuek, esan nahi dezue zehoze gehiago. Nik aipatuko nuke, bai, noski. Dortzen garela gu ona, garela bipringa dator gara unitik pira eginda ona. Lotxagabeak. Ez pena ziren. Ez, baina, dela nahi dugula, nire gatik hitz egingo dut, nire gatik behintza dela gure ideiak plazaratzeko eremu bat, guk hori sinesten dugu, horrela bizitugu orain, hemendik urte betera emanaldia ikusi ezkero agian gauza batzuk aldatuko dira, eta ez dugula nahi zeren abanderatu izan, dela gure iritzia, badakigula jende bati etzaiola bat ere gustatuko, eta hori ere bilatzen dugu, baina ez goazela ezeren abanderatu izatera, eta are gutxiago mundu guztiaren gustoko izatera. Nere izenean nere hitz egin du.
bide batez bitasuna eta aipatzen eginean, entzuten ari gara Pauline eta Juliet, Beloma diskoko Beloma bestia dela zoragarria. Ba, Maia, zuk uste zenuen galdera bat egin behar nola, baina aurretik beste bat egin behar dut. Bitasuna. Berriro ere. Aizea, zure kamiseta guapo hori. Begira, superondo datorkit. Da, formol laborategikoa, hau da, Edurneren eta... Intza eta Mikel. Hori da, daukaten antzerki konpainiakoa. Super gomendagarria orain biran dabiltzan album emanaldia. Ostiralean Zumaian. Hori da. Mesedez, Durango bete bai, baina Zumaia ere bai. Haupa Edurne, haupa formol eta haupa album. Eta haupa zuek. Ez dezu esan ze jartzen dut. Bai, barkatu. Bai, eta jendeak irratitik entzuten du. Ze irratia dago, bai. Nire bizitzarekin ez dakit zer egin jartzen du kamisetan. Eta, bueno. Eta egia da, Bai. Nik uste kamiseta horrek hitz egiten dula denon izenean. Eta beste galdera gauza da astelenetan etortzen zaigula telesaietan eta pelikuletan aditua den gure lankide bat, Idoia Davila Uzkudun, eta egiten digu zerrenda, gomendioekin. Gaur kale egin du, eta beraz erabaki dugu gaurko gonbidatuei galdetzea. Aurrekoi galdetu diegu, bazuei galdetu behar dizuegu, telesail edo pelikula bat gomendatzeko. Vale, ni oso tonta nago azken aldia, daukat burua erren, eta orduan beste neuron nagusteak erre egin zaizkit, eta aurrekoan... Ez que bak izan behar Uien, Igual nik esan behar Nere pixukidarekin sopan geunden gauean, eta telesail baten lehenengo kapituloa eman zuten, zela huerfanas telesaioa dela, tipo telenovela turko bat, oso txarto, baina ikusten hasi behar gara. Así que, bueno, nahi baduzu gurekin batera ikusten gurekin komentatu. Bueno, lasai, ni telesail txatxuago bat ikusten ari naiz, ezta? Eta gaurko gomendioak izan dira The Vampire Diaries. Ikusi. Ba, ikusi huerfanas, baina are garrantzitsuagoa ikusi erre. Ikusi erre. Durangon ezingo duzu ikusi, bueno, neurriak aldatzen ez badira. Igual sarrerak hartu dituzte. Egia da. Zuek adi gure sare sozialetara txaposo batzu garela. Bueno, ba hori, eskerrik asko etortzeagatik, arratsaldeko 6 gaina ditugu eta gure esan behar diegu bai gure entzulei eta bai gure gonbidatuei, beraz, eskerrik asko, beste ezin dugu esan. Eskerrak zuei. Ba goaz, bihar plazer bat duzue, arratsaldeko 4etan naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.